Mort pour la patrie. Nora zoaz eskual semea, arma hori eskutan? Galdetu zuen Gorka Kenerrek. Arabako kantaria, Lapurdiko, Nafarroa Behereko eta Zuberoako herrietan barna ibili zenean, txunditurik gelditu zen herriko plazan edo eliza atarian, edo beste leku zentral batean ikusi zuenarekin. Herri guztietan bazten halako zerbait. Eskultura bat gehienetan. Plaka zizelkatu bat bakarrik zenbaitetan. Soldadu bat arma eskuan. Ama bat seme hila besoetan. Obelisko bat eta izen abizen zerrenda luze bat harrian zizelkatuta. Kantua 1970ko hamarkadakoa da. Abertzaletasunaren susperraldi garaikoa. 20. mende bukaerako kantari abertzaleak ez zuen dudarik euskaldunentzat Frantzia atzerria zela. Hain argi ote zuten Ipar Euskal Herriko orduko euskaldunek. 1914ko abuztu astapenean, Lapurdi, Nafarroa Behere eta Zuberoako milaka gizon igorri zituzten Frantzia iparraldera gerla egitera. Lehen Mundu Gerra alertu zen, eta Frantziak Alemaniaren kontra jarri zuen frontea. Euskaldunek Frantziako armadarekin egin zuten gerla frantziarrekin batean, frantsesak balira bezala. Sarraskia izan zen. 6.000 euskal herritar hil ziren, gehienak alemanen bomben eta tiroen erdian, eta beste batzuk eritasunez. 6.000 euskal herritar, gehienak gazteak. 6.000 euskal herritarrek bizia eman zuten Frantzia defendatzeko. Beste milaka lagun zauritu ziren. Milaka eta milaka frantziar bezala. Denek isuri zuten odola kausa beraren alde. Aberri beraren alde. 1918ko azaroaren 11an, gerran zeuden estatuek armistizioa izenpetu zuten. Frantziak, Erresuma Batuak eta beren aliatuek gerra irabazi zuten Alemaniaren, Austria-Hungariaren eta haien aliatuen aurka. Balentria izan zen Frantziarentzat, baina baita gertakari traumatikoa ere. Mende erdia zeraman herritarren artean frantses nazio sentimendua errotu nahian. Jendea frantses bihurtu nahian, hasteko hizkuntzaz. Eskolaren eta armadaren bitartez, Euskal Herriko aurrei eta gaztei frantsesa irakatsi zieten, eta euskalduna izatea itsusi zela sinestarazi. Gauza bera egin zuten bretoiekin, oksitaniarrekin, katalanekin eta korsikarrekin. Hizkuntzaz aparte, geografia bat irakatsi zieten, beren aberri handia Frantzia zela esplikatu zieten, eta Euskal Herria Frantziaren barneko aberri txipi bat baizik etzela kontatu. Azkenik, noizbait etorriko zen gerlara prestatu zituzten. Eskolan ikasi zuten aberri handi hori defenda zezaten. Lehen Mundu Gerra frantseste prozesu horren gailurra izan zen beraz. Odolaren bitartez elkartu ziren euskaldunak frantsesekin, eta Frantziak hori nolabait baliatu nahi izan zuen politikoki. 1920ko hamarkadan, Frantziako eta Ipar Euskal Herriko udalerri bakoitzak jarri zuen bere herriari zegokion hilen oroitarria. Gerran hil ziren herri horretako herritar guztien izenak harrian markatuz betiko. Oroitarri horiek guztiek bazuten lelo bat, gainean jarririk. Mort pour la France. Frantziarentzat hilak. Edo Mort pour la patrie. Aberriarentzat hilak. Etzen asmo xalo bat. Oroitarria herriko plazan edo elizako atarian jartzearen helburua zen erakustea Frantziaren alde bizia eman zuten gizon haien sorterria edo bizilekua Frantziaren parte zela. Harri batek eta harrian zizelkatutako izenek lotura estua egin zuten, zeinak garrantzia handia izan zuen Frantziaren nazio eraikuntzarako bidean. Elizak, hautetsiek, herrientek eta herrientxek edota aldizkariek ongi azpimarratu zuten hil ziren euskaldun haiek beren aberriaren alde eman zutela bizia. Ez beste aberri baten alde. Hor dago
hilen oroitarrien eragina. Geroztik, 100 urte baina gehiago iragan dira. Baina urtero omentzen dituzte lehen mundu gerran hildakoak. Hilen oroitarrien aitzinean lore sortaz jantzirik, Frantziako banderaz beterik, eta Marseiles ereserkiaren doinuan. Gauza bera egiten dute beste gerra batzuen bukaeraren urtemugan. Ez dira harria antzi eta abandonatuak, baizik eta etengabe zentzu politikoa berresten dutenak. Azken urteetan, oroitarri horien simbologia gaitzesten duten taldeak agertu dira. Mort pour la France-en ordez, Mort par la France idatzi izan dute. Erran nahi baita, Frantziarentzat hilaren ordez, Frantziaren gatik hilak edo Frantziak hilak. Mende bat eta hamarkada bat iragan direnean, oraino ere gai minbera eta polemikoa da. Entzun duzun hau, Euskal Herriko historia 100 objektutan podcastaren atal bat izan da. Euskal Wikilarien kultura elkartearen proiektua berriarekin elkarlanean ekoitzia. Morts pour la Patrie eskulturak Ipar Euskal Herriko herri guztietan daude, baina proiektu honetan Baionakoa aipatzen dugu harresien ondoan dagoena. Atal honen gidoia Eneko Bidegainena da eta Intza Alkainen ahotsean entzun duzu. Sintonia eta soinuteria Nagore Etxabe Antuxunak egin du. Informazio gehiago 100objektu.eus webgunean.